gurean ariguneak sortu ditugu, Kubo Kutxa aretoan eta Kutxa Kultur artegunean, barne eta kanpo ariguneak. Kutxa ekogunean ere, ez dugu kale egiteko asmorik. Urteak daramatzagu helburu argi batekin, euskararen erabilera handitzea. Eureka Zientzia Museoan ere elkarrekin ikasten dugu eta elkarrekin ekiten diogu euskara sustatzearen helburuari. Gurean, euskaraz da jangarrintza. Erakundari sona ematen dio eta hartu emanak indartzen ditu, Gipuzkoa Kutxa Solidarioa bezala. Euskara erabiltzea kalitatezko zerbitzua ematea da. Euskara tresna eraginkorra da eta balio erantzi ematen baitigu kutxa kulturen ere. Gure izarra dago euskara babestu eta sustatzea, eta euskararen erabilera bultzatzeko konpromezu garbia dugu kutxan. Euskaraldia bide horretan aurrera pausoak emateko dinamika denez, guk ere entidade sustatzaile bezala parte hartuko dugu. Euskara gehiagorekin eta gehiagotan.